garantzitsua da alde batetik, bueno, ba, gizartea informatuta egon dadinez, emaitza zientifikoak gizarteari bueno, ba, eskuragarri jarri behar zaizkiolako, eta bestetik de baita, ba, bueno, gure zientzia, bueno, gure analisik eta investigaziok gizarteak finantzatzen ditulako, ez? Askotan diru publikoarekin egiten den zerbait delako, eta nolabait ba, emaitza horiek gizarteari eman behar zaizkiolako, orduan zabalkuntza edo zabalkunde hori ezinbestekoa da. Elhuyarren xedean bertan dago, ba, gure xedea badala gizarte irizpide dun eta kritiko bat ba, sustatzea. Eta horretarako, ba, zientzia gizarteratzea da oinarrizkoa, behar dituzulako tresnak, ulertzeko kausak zergatik diren horrela, eta norberak erabakiak hartzeko. Eta justu guantxe gaude momentu batean, ba, urgentzia handiko gaia ditugunak, eta asumitu beharko ditugula, gure gain hartu beharko ditugula, erabaki ba, ba oso handiak.